Lehenko urtean aurrenekoa izan zen, aurten bigarrengoa, eta hegoaldik lagundu indigu. Eta oso festa oso polita da, ikusten dutzunen, oso ambiente polita da. Gu motorok izan dugu bete, bespazalek izan dugu bete, eta, bueno, kaletik eta alkartze gehanean, bete, saludo txiki bat egitea dugu, eta erabik egin du, alkartzea, beste alkartze hori. Da mendik aurre, festa txiki hori ingo dugu. Buelta berrogeita marrek eman dugu, eta guaina unea etorri die, berrogei bat. Hemen kafetxo bat hartze dugu goizen, eta gero salida izatean da, hemendik altzotik barrena aldala, ite genduna da, ebitatu variantea ikutzea. Orduan egiten duguna da, altzotik barrena, txaramatik altzoa, altzotik alegria, alegetik zalbide bitartez abatzizkita jotzegea, amezketan ameketako txiki bat, paradita, obligatoria, eta gero handik honea, eta goin hemen bazkari txiki bat ingo dugu. Oso emozionantea da bai, egia esan da bai. Guztu dut zaigo eta, bueno, aletu ditu gara. Festa txiki hau egitea, bespan festa txiki hau egitea, denak ondo pasatzea eta azte buru gonpas batzea. Bespa 200 o 200 ez du behar izan, da indarra hondi da dukena, baina daude, antigo batzuk daude oso politiak. Dago bat berrogeita marrekoa, nik ezautzez nuna, Bespa 50 bat etorria urten, eta, bueno, da gure Bespa zalen harten gauz pitxioik ikustea. Oso politiak, apaindu ditekegu ondo garbetu, jendek ikustu dezan, Bespa ze moto politian.